Jardunaldi hauen testuingurua zein da, ezta? Alde batetik gure herrian, orokorrean eta baita ere Lasarten, pasa ditugu hamarkada asko, urte asko, ziurrenik gehiegi sufritzen, sufrimendu eta samin asko egon dira eta badaude, bat artean indarkeria egon delako, errespetu faltak egon direlako, eta azkenean gure elkarbizitza ere puskatu egin da. Orain beste goera batean daudela, gauzak ere agian itxaropenari ate bat eta leiho bat ireki diogu, eta agian momentu egokia da, Lasartetik ere berraizketzaren inguruan hasteko urratsak ematen. Prozesua luzea izango da, ez da erraza izango, baina iruditzen zaigu helburua hauxe dela. Berraizketzea lortzea elkarbizitzan. Elkarbizitzaren oinarria errespetua izatea. Eta errespetua berriro ez galtzea, berriro sufrimendu gehiago ez izateko, eta egon diren saminak ere ondo izteko. Horretan politikoek asko daukate egiteko eta egiten ari dira, baina herritarrek ezinbesteko protagonismoa izan behar dute. Jardunaldia gainera lantzen ditu gure ustez agian berraizketzaren inguruan hiru ikuspegi nagusiak. Alde batetik hitz egin behar dugu lehen gertatutakoari buruz, alegia iragana hori ikuspegi kritiko batekin, gero ere orain daukaguna, ikuspegi eraikitzaile batekin, zer eraiki dezakegun orainatik, eta gero etorkizunera begira, zer egin dezakegun, eta etorkizunaren inguruan beti esaten dugu ikuspegi prebentiboa. Lehenengo egunean, ekainak 3, Pako Etxeberria etorriko da, ikusten aski ezaguna gure gizartean, eta berak iraganari bere lekutxa egiteko eta gai hori jorratzeko baitzaldi bat emango du, egia, justizia eta erreparazioa. Formatoa zein da, berak hitz egingo du, gero momentutxo bat ere egongo da herritarrek beraien artean hitz egiteko, zain beste Pakorekin baizik da beraien artean, zuk esaten zenun moduan, ezberdinen artean, anitzen artean entzuteko eta hitz egiteko, hori oso aukera politiagako jardunaldi hauetan aukera hori ematea, eta ez bakarrik Pako edo kanpoko ponente batek hitza izatea, eta gero azkenengo zatia izango litzateke denok Pakoren. Oraina jorratzeko, kasu honetan Gorka espiau zuzendu duen Habla los ojos dokumentala. Adibide polita, azkenean dokumental honetan ikusiko ditugu 6 pertsona oso ikuspegi ezberdinekin, oso sufrimendu ezberdinekin, eta beraien artean elkarrizketan hitz egiten eta entzuten. Eta hortik aurrera beraiek ondorio batzuk ateratzen dituzte, baina geuk ere bauzkago ateratzea. Berriro izango da dokumentala ikusi, jendeak beraien artean taldetxoetan hitz egin, eta gero, gainera, zorionez Gorka ere gurekin egongo da, eta berarekin izango dugu hitz egiteko, eta bere iritzia ere entzuteko. Eta azkenekoa etorkizuna. Eta etorkizunean, honetan ez dugu inongo kanpotar edo ponenterik ekarriko. Hemen protagonismoa herritarrek izango dute, eta beraiekin egingo duguna da open space delako dinamika bat erabiliz, ordu desente, ikusten dugu lana egiteko presentoriko berla, 9:30 ordu bat aterdiak arte, eta dinamika horretan jendeari aukera ematen zaituzteko. Eta etorkizunera begira, zer egin dezakegu Lasartera begira eta Lasartetik ere berraizketzea lortzeko. Zer gustatuko litzaiguke? Hemendik aurrera, Lasarten egin daitekeen gauzen artean, prozesu honetan, bizikidetza prozesu honetan, idei batzuk hortik ateratzea, alegia jendeak planteatu duela, hurrengo urtean, beste jardunaldi batzuk, gai hauek jorratzea, bestea, hau egin behar dela, beste herri batzuetan horrelako dinamikak izan ditugu, eta emaitza honekin, eta iruditzen dugu Lasartek ere desente emango duela. Nire disiplina kulturaletik handator edo, eta pixkat, laguntza, bultzatxoa, edo behintzat presentzialdetika, hemen nago hori pixkat esan dizu dara, herritarrei animatzeko. Behintzat azaldu, entzut dezatela, eta berze sortu liteken.